irubi bat forma eszeniko berrien topaketa honen irrati saio honetan. Hainbat artista, hainbat kultur kudeatzaile, Pasaira Mai honetatik, eta hementxe dugu gure hurrengo gonbidatua, Idoia Zabaleta, eskerrik asko hurbiltzagatik. Zuei, arratsaldeon. Idoia, Euskal Herrian artista ezaguna dugu, bai koreografo bezala, bai irakasle lanetan eta pedagogian ere egin duen lan handiagatik, atzerrian ikasitakoa, ezta, Bartzelonan, Amsterdamen, New Yorken, eta orain pixka bat horre eta ibilbide guztian zehar ikasitako hori ere, beste batzuen esku edo beste batzuei ere eskaini nahian, eta ez hori bakarrik baizik, eta jaialdi honen edo topaketa honetan behin baino gehiagotan aipatzen duguna da, jaialdi honen punturi garrantzitsuena ziurrenik ez dela artistek egiten duten hori soilik jenteari erakustea, baizik eta artistak euren artean eta forma eszeniko berriak lantzen ari diren eragile horiek guztiak harremanetan jartzea eta euren artean sinergiak sortzea. Alde horretatik, hasierako balorazio txiki bat edo, alde horretatik zer eskaintzen duen uste duzun irubi bat azkenengo urtez aurten egingo den topaketa honek. Zuk esan dezu, ez? Hori, besteak beste artisten topagune bat da, nik orentze bertan herritik nator eta ona iritzi, enparantza honetara, eta topatu ditute Bartzelonako Ruben Ramos, La Coruñako Natalia Balseiro, Mateo Feijo, eta nengoen nago horrela GPS-a aktualizatu edo gaurkoratu behar bezala, ez? Hori da balore bat, aldi berean behar duzu hori nolabait kokatu, zer den hori internazional eta lokal arteko harreman hori, baina irubi bat jaialdia edo ezakit nola topagune jarduera hau, horretan dauka besteak beste potentziarik handiena, ez? Alde hortatik ez du aipatu, lehen Tomasek bai aipatu du, ezta, Tomas Aragaik, gaur egun, ez dakit buru belarri, baina bai zure lan profesionalean edo alderdi artistiko horri dagokionez behintzat, indar handia behintzat, duela denporatxoa sortu zenuen azala espazio horretan, ezta, buru belarri. Ezagutzen ez duenarentzako zer den adieraziko zenioke, labur esan da, nola azalduko zenuke, zer den horra egiten duzuena? Azala kreazio espazioa da, azala kreazio espazioa moduan aurkezten dugu. Arabako herritxo oso txiki batian, 12 biztanle garenok, La Sierra deritzen herrian kokatuta dago, beraz landa eremuan dago kokatuta, eta horrek berezitasun handia ematen dio, eta bera balitzateke sorkuntza prozesuetarako, ez bakarri sorkuntza prozesuak oso modu irekian eta zabalean ulertutak, horretarako leku bat ere, ez? Batipat badira egiten ditugun jarduera batzu, badira baita ere zuzendutak bertako biztan lagunei eta inguruneari eta lurraldeari, eta ari dira, eta hori da gure erronka hurrengo urtetarako ere, baina nik esango nuke momentu honetan 2008-tik ona, dagokionez ja 8 urte, batipat kokatu da azala ehundura, lehen hitz egiten genuen profesionalen arteko, sorkuntzan gaudenon arteko, ezagumen elkartruke honen arteko ehundura sare horretan kokatzen da batipat, ez? Eta hori, bertan daukagu lan egiteko estudioak, ni dantzaria izanik lekuak oso dantza arlotekan ulertzen ditugu, areto zabalak eta kolumnarik, zutaberik gabe. Gero daude baita ere, eta hori egiten du lekua ere berezia, bertan daude 5 etxe bizitzeko, bai artistak bertan egoteko, egoitzak eskaintzen ditugu, baita ere oso modu irekian,
Eta, bueno, gero badira ere, mintegi, topaketa, tailerrak, horrelako beste, eta inkluso beste formatu batzuk, ze beste topatzeko formatuetan ari gera lanian, eta batzuk ere badira guri, bertan gauden lantaldea, nago ni, Isi Arrozaz ere dago, artista moduan, Juan González ere, baina bera ez dator artetik, nire kidea. Eta baita ere guri artista sortzaile edo hausnartzaile moduan elikatzen gaituzten gauzak sustatzen ditugu bertan ere. Badago parte dela oso guri interesatzen zaizkigun gauzak. Ez da dena interesatzen zaizkigula. David Márquezekin aipatu izan dugu, Tomasekin ere aipatu dugu, ez? Periferiaren edo kontu hori Tomasek berak azaldu digu, ez? Bera Bartzelonan urte luzez lan egindakoa, badirudi gainera, ez? Arte edo kultur alorretan ibilbide bat egin nahi duenak, ikasketak landu nahi dituenak eta hortik aurrera egin nahi duenak askotan hiriburuetara joan beste aukerarik ez duela, ezta? Eta Tomasek aipatzen zigun berak ere, 3.000 biztanleko herri txiki batean, Bartzelonarekin konparatuta, kokatu dutela euren espaziori, eta zuk zenion, zuen 12 biztanleko herritxo horretan, ezta? Araban landagunean. Horrek, ez dakit, arrazoi nagusiak edo zeintzuk diren, eta ikusten duzun, behar bat baitere, agian artisten aldetik, pixka bat, hirien zarata eta abiadura hori alde batera utzi, eta euren prozesu lanak zuena bezalako espazio atsegin eta lasaiago batean garatzeko. Nik azala esango nuke ezaugarririk nagusien, berezitasunik nagusien alde horretikan, eta alde horretikan ere Tomas eta Sofia hor Pontosen garatu dituzten enbate proiektuekin erlazioan, esango nuke nola oso gertu daudela bizi proiektua, dira nola baiteko proiektu vitalak dira, gu ere bertan bizi gera, eta horrek ematen dio horrelako berezitasun bat, ze baita ere ematen dio luzarorako dira, hortze, ez dut esaten betirako izango direnik, baina hortze egongo gara, beraz baita ere denborarekiko erlazioa oso desberdina da, hirietan gertatzen direne beste jarduera, beste egitura, beste aktibitate batzuekiko. Edonola, azala bezalako proiektu bat dago etengabe elkarrizketan beste hirietan gertatzen diren proiektuekin. Nik uste dute keinu kontemporanioa da garaikidea hiriei dagokie, ez da nolabait, eta orduan azalak funtzionatzen du etengabeko elkarrizketa sare baten barruan, bera bakarrik zin izango luke existitu ez da, litzateke beraz hori, eta gero, egia da, landan egotea, naturan egotea, horrek eta hippia izan gabe, ez naiz bat ere, baina horrek ematen ditu, denborarekiko arte eta sorkuntza badakigu artistok eta horren inguruan gauden pertsona nola oso ansietatez beteko mundua dela, eremua dela, erabat. Eta behar ditugu baita ere lekuak eta ansietate hori nolabait kalmatzeko lekuan jartzeko eta asalak esan behar dut besteak beste hori posibilitatzen, baimentzen du bai. Aukera ematen dio. Hemen mai honetan ere aipatu dugu, forma eszeniko berrietaz ari gara, ohiko edo, agian ez da ohiko edo ez ohiko, baina programazio guneetatik askotan zoritxarrez kanpo geratzen diren, formetaz. Zuen eratozen artistak, ez dakit, denetarik izango duzue, ez dakit, zuk esan duzu ez, dantzaren mundutik zatoz eta pixka bat hor bideratu dago, nolabait, pauta batzuk edo markatzen dituzue, zuen gana datozen artistek alor batzuetatik edo edan behar dute, ez dakit, zer da hor daukazuen mikroklima horretan, zer mugitzen da? Badira irikiera modu desberdinak, gu ez dugu azalan gertatzen den gauza bada konplexutasunean murgiltzen garela, beraz ezer ez da lerro zuzenean, eta ezer ez da betirako gaude probatzen, eta badira adibidez egoitzetarako deialdia nahiko irekia da, hor gu esango nuke nolabait
gustuak edo estiloak edo guri gehien gustatzen zaizkigun lengoaiak eta ez ditugula, osea ez da irizpide bat, baimentzeko beste batzu dira irizpideak, adibidez orain irizpidea da Gasteizko pertsonak ia gerturatzen digun, ze gertatzen diren paradoxak ere hoe dira, erresa zaigu ekartzea pertsonak ez dakite Alemaniatik eta zailagoa zaigu bertokoak hola modu normal batean gerturatzea, beraz orain hori dugu erronka. Gero egiten ditugu horrelako ziklo batzuk urteetan, hori inork ez dakit, ez da argitaratzen, baina orain pasa dugu denbora bat modu teoriko edo hausnarketa, kontzeptuen inguruneko hausnarketa bai idazkera zeren performatibitatea zer oneren inguruan lanean, eta hor gehiago garatu dira mintegiak eta horrela, orain gogoa ditugu berriz ere dantza, mugimenduarekiko eta mugimenduaren pertzepzioa eta horren ingurunean, gorputzaren pertzepzioaren inguruneko beste garai bat irekitzea eta beste hausnarketa bat, eta horretaruntz goaz. Bueno, gauza asko hitz egin nezake, baina ikusten duzu moduan ez da irekierak dira desberdinak denbora guztian, ez? Eta batik bat, hori bai, nire ustez estandarizazioak erabat txarrak, ez? Dira edo zer gauzatarako, ez bakarrik sorkuntzarako, edo zer gauzatarako, eta badago horrelako joera, dena estandarizatzeko, eta egiten diren dantza lanak segun eta nola direne, subentzioak nola idazten diren, hortze dago estandarizazioako joera daukaguna guztiok, ez? Eta azalan bestea beste nahi dugu hori konplexutasun horretan murgildu. Eta pixkat amaitzen joateko, aipatu dugu, azala espazio horretan egiten duzuen lan hori sakontasunean edo ideia batzuk landu ditugu, zure artista prozesuei dagokionez, Tomasek aipatu digu hor elkarlanean duzuen egin zenuten lan hori, orain pixka bat gazteenei edo umei bideratzeko proiektuan ari zaletela, bat festivalean aurkeztuko duzuena, nola da hori eta baduzu zuk zeuk beste proiekturik eskuartean? Gertatzen da, azala bezalako proiektu batek energia asko eskatzen du, eta nik 2008tik esan behar dut nire energi gehiena horretan dagoela, litzateke ni naiz gehiago langile kulturala, ez dakit nola esan artista, baino alde batetik, aldi berean bertan gertatzen diren gauza asko eta baita ere ari dira nire burua ezagumena elikatzen, beraz, baina esan behar dut nire sorkuntzak alde batera ditut, nolabait, ez zaite arazoa momentu honetan, eta bai egiten ditudan gauzak da, nik esaten ditudanak ariketa basatiagoak, ez daukat orain energia, ez da denborarik, ez da ardurarik sartzeko ekoizpen lan pieza handi edo ekoizpen modu horietan, baina bai horrelako basati ariketak eta baita ere duela 3 urte hemen aurkeztu nituen 2 piezak ariketa hauen emaitza dira. Eta edonola bai, Tomasek lehen esaldu du, Tomasekin ari gara la naturaleza eta izu temblor lanarekin, izatez orain umeentzat bertzioa adaptazioa egingo dugu, guztio 300 asko gustatzen zaigun lana da, beraz gustora egingo dugu, eta badaude beste gauzatze batzuk, baina beti bai, ez daukat orain, bai, ez. Baita ere, albetik handago azala eta bestetek handago orain energia asko harinez jartzen hezkuntzan eta beste artista batzuen prozesua jarraitzen. Beraz, besteentzat nago lanean. Bai. Zure gauzaktarako ere denbora izaten nahi izaten dugu beti, baina, izango duzu agian tartea aurrera gore. Bai, izango da, bizitza luzea da eta... Eskerrik asko Idoia, gure tarte honetara etortzeagatik, gainera esan duen bezala iritsi berria, jente guztiarekin ez, plaza hundi honetan elkar aurkitzen, lagun asko,
espero dut orain tarte izango duzula horiekin guztiekin egoteko, eta jaialdi edo topaketa honetan ikusteko ditugun oraindik gaur eta bihar gauza asko daude ikusteko, eta horietaz ere gozatzeko aukera izango duzulakoan. Eskerrik asko.